Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Betsaideren proiektu kutsuna ezagutuko dugu. Amesgile argitaletxea hain zuzen ere. Ongi etorri Betsaida? Eskerrik asko, itxaso. Zer moduz? Ondo. Ongi. Bai. Bueno, zu berez etorri zara pixkat urrutitik, ez? Bai. Nafartarrak ekartzen ditugona, baina... Ordutxo bat eta zuzer. Noa zara zu berez? Bai, ni berez naiz Legorretakoa. Bai. Legorreta dago Gipuzkoa ezagutzen dutenek Tolosa eta Ordizi tartean. Oda, bai, erritxo txikitxo bat, eta bai, handik nator, baina bueno, nik esaten den mundukoa naizela. Claro. Bai. Eta gero, bueno, zu baduzu argitaletxe bat, ez? Amesgile? 2008ko azaroan sortu nuen, argitaletxe txikitxo bat, Amesgile. Ze nik esaten dut, nina etela ametsak sortu, eta bai aurre eta bai helduek, bai ikastea, ondo pasatzea, eta amestea. Bai. Eta egiten duzun amets horietan edo ipuin horien artean, bai dagoela horrelako lotura baita ere Nafarroarekin, ez? Bai, a ber, ipuin guztiak, hasteko dira kontzientziatzeko. Euskaraz daude idatzita, baina beste lau hizkuntzetan ere, bostea dira. Eta bai, badauzkat batzuk Nafarroarekin zerikusia dutenak, edo bai, gero nahi badezu, erakutsiko ditut, eta pixka bat azaltzen dizut zer nola, eta hori dina. Ze lotura edo, nondi datozen lotura horiek edo zergatik? Bai. Baina guazen pixka bat hitz egitera, nondik hasi zen proiektu hau, ez? Azkenean, esan duzu 2008ko azaroan hasi zela, baina imaginatzen dut, ez zela bateko prozesu bat izan, ez? Izan zela, igual ez dakit. Noi sortu zen zuregan grin hori egiteko, edo... Bueno, ni beti izan naiz neska bat, ikasteko gogoarekin, gauzak jakiteko, eta horrela pila bidaiatu dut. Baino ez nekien garbi zer nahi nuen egin nire bizitzarekin, ez da erresa. Ikasten duzu, seitu, lanean junbarra daukezu, eta nire ustez ez digute ematen denbora pentsatzeko zer egin, nola edo esperimentatzeko, ez da. Eta nik 2019an kanpoan bizi nintzen, ikastera eta lan egitera joan nintzen, eta nire aita hil egin zen. Orduan, klaro, bueltatu nintzen, amari laguntzea monarekin, Alzheimerra zeukala, eta, bai, ja esan nuen, hemen geldituko nahi, ez dakize. Eta pixka pentsatzen ere, ez da, zer egingo den nire biziarekin. Eta orduan hasi zaidan inspirazioa etortzen, idazten, baina, idazteagatik. Osa, lehendik ez zenuen idazten? Bai, idazten nuen nera bezarotik olerkiak. Bale. Barrutik ateratzen zaizkidana, segundua sentitzen nintzen, batzuk diarioa edo idazten dute, beste batzuk ez dakize, nik olerkiak. Baina hola idatzi ez, eskoleako behar zana, baina ez. Gaineraz, beti maixuek iten dizue batzutan, Bai. Ez dakize, hola inbar da, ez dezu balio. Bai. Eta hori, eta hasi nintzen idazten, gero konfinamentua etorri zen, eta hor gehiago, eta hasi nintzen argitaletxeak ikusten. Zer argitaletxe bai Euskal Herrian eta baita ere kanpoan, eta zer lantzen zuten. Eta hasi nintzen, gazteleratik zenik euskaraz eta gazteleraz idazten dut, segun. Orduan, bidaltzen. Eta batzuk, bai, aunque sea ez etza, baina esango dizeu. Beste batzuk, ez errez, kanpotik hartzen deu, edo pandemia gazelako, oaindik inorrek ez dik erantzun ez errez. Ez bai, ez ez. Bai, Bai, eta 3 urte torre bai. Ja. Eta orduan amak esan zidan, guk ingo dugu. Eta amak... Ostras, zeinen potentea ez, baita ere amaren indar eta babes hori eukitzea, ez? Bai, nire ama beti bultzatu nahu ikastea, bidaiatzea, bai, beti aurrera. Eta, nik egiten den lana, ama da apoio bat, eta, bai nik idatzitakoa edo beste norbaitek idatzitakoa, berak irakurtzen du, bigarrena.
berak esaten badu ondo, eta nik ere ondo, bai, bestela sentitzen dut. Eta bai, eta azkene hori poliki-poliki, eta ikasten, egunero ikasten, zen nik ez dut ikasi argitaletxe bat edo idazle izateko. Odun, poliki-poliki zoaz ikasten, informatzen, nola egin, beti daudean kasartzeak bizitzan bezala, baina aurrera, eta karo, nik egiten dut dena, ezik ilustrazioak. Bale. Eta gero imprentare, Gipuzkoako imprenta batera eramaten dut. Baina, karo, idatzi, edizioa, itzulpenak, zuzenketak... Itzulpenak ere zuk? Nik egiten ditut, bai. Gero daude pertsona batzuk, zuzendu egiten didatena bazpala ere, baina, bai, nik egiten ditut. Oso interesgarria hori baita ere, ez? Azkenean, itzulpenetan, bai egia da, askotan diotela, ez? Itzulpen bat ez dela inoiz ez historia originalaren fidela, ez? Baina, karo, pertsonak berak, idazleak berak, idazten baldin badu, ba, hori da, karo. Bai, eta gero nahi dut hori badauzkat lagunak edo enpresan batera eramaten dut, beti ikusteko, euskarazko ere bai, bazpada ere, ikusteko ondo dagoen. Zer oso garrantzitsua iruditzen zait. Gero, gero edizioa esan detela, hartu testua eta ilustrazioak eta dena kudeatu. Banaketa ere nik egiten dut, sare sozialean nik eramaten ditut, ipuin kontaketak, aurkezpenak, tailerrak. Joe! Bai, kriston lana da, merkatuetara ere juten naiz, ferietara, eta karo, jendeak usten dudala idatzi eta jazta. Eta listo, bai, eta atetea lan guztia, ez? Bai, eta hainbar dezun guztia, zuk hasten ze idazten, baina idazten dezunetik, liburua prest egon arte, igual urte bete pasa daiteke. Zezu denbora behar dezu, gero zuzenketa, gero ilustrazioa edo portada azalain behar dizu nahi bidali behar dezu, horri ere denbora eman, gero dena ondo jarrizuk, ISBN askatu, lege gordailu askatu, hori ere kostatu egiten da bai denbora eta bai dirua, imprentara eman, beraiei denbora. Bai, eta gero, 3 edo 4 aldiz banaketak egin. Claro. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta Espainia mailan ere. Nik urtean behin, oraintxe egon naiz, joaten naiz Andaluzia, Toledo eta Madridera. Aurten lehenengo aldia izan da liburuen feria edo merkatua presentzialki egon zarena, ez? Bai, konbidatu egin zidaten eta egin ditut ipuin kontaketak, egin ditut tailerrak, han egon nahi saltzen ere, hurrengo urterako esan didate ja postu bat okiko dutela egunero. Ze guai. Bai, super, ze ezagutzen duzu ere euskal senitartekoak edo dituzten jendea, edo gurasoak, eta ilusioa egiten diote. Eta niri ere, bai. Eta alderantziz ere pasatu zait, hemen azoketan andaluzikoak topatu. Bai, da, ze ilusioa, eguna argitu didazu, ez dakize, zenik esan detena, 5 hizkuntzetan dauzkaz, eta orain atera deten berria, elebiduna ere atera dut. Euskara inglesa, euskara frantsesa eta euskara erdera. Euskara gaztelera. Odan, karo, askotan, beraiek igual ez dakie, baina nahi dute gogoraratu, euskara eta gaztelera aukitzea, da, puntazo. Ostras, zenolako, ez dakit zertaz egiten zenuen lan lehendik edo ikasten ari zinen bakarrik edo, baina nahiko bizitza hautaketa nahiko potentea, ez? Eta ausarta baita ere. Bai, ze jende asko esaten dit, nik uste familian etxean amak ez, baina anaia, lehengusuak eta, beraien erreakzioneko nuke ikusi, baina askok denbora kostatu zaie konturatzea, benetan ari naizela. Hau da lan ere ogibidea. Ze, jendeak ezak izan bat ordu, netzako igual dastelen bat izan, egande bat izan, lanein behar balin lan egiten dut. Eta askotan ere burua esaten diot, geldik. Ja, hori, bai, lana eta esialdia noiz hasten dira, ez? Azkenean, zuk egindako proiektu bat, ez, hor duzu maitasuna, eta hor duzu zure, baita ere, hobi edo gustoko duzun hori, lan bihurtu duzu, ez? Baina, karo, bizitan nola da estrukturatu da daukagun, ez, edo guk dakigu oso argi noiz gelditu eta noiz jarri mugak eta noiz bestela, egon gaitezke hogeita orduak, ez, lanean. Lanean edo isialdian, baina, klaro... Bai, ezin da, joaten naizenen kanpora, oporretan diozu edo? Oporretan edo? Ez, orain bezala Andaluzira edo banaketak egiten ditutenean, gaur ere egun osoan Nafarroan nabil.
saiatzen naiz biak egiten, biak uztartzen. Banaketain behar balin badet, baina normalki amakin juten naiz, o lagun bat edo mutilarekin edo, orduan gosaldu egiten deu, bazkaldu egiten deu, aukera balin badauko bisitatzen dugu bertako zerbait, orduan da guai dago. Han ere Andaluzian familia ikusi dut, lagunak ikusi ditut, egun batzutan jungea gauzak ikustea, beste batzutan topatu ditugu liburu denda berriak, orduan hola saiatzea ez da. Aurten bai esan dut, Uztailean, 15 egun, kanpora noa. Oso ongi. No existo. Claro. Bai. Jabezgile tankat. Bai. Sentitzen dut? Baina bai. Ze bestela da egunero, eta gustora, Baina askotan pasatu izan zait, arazo batzuk izan ditut, eleberri berriarekin, eta bar. Eta, klaro, denboran ertzako ez da, gero osasunean notatzen da. Zein barra daukezu, igual, nahi pasatu zait, 3 hilabeteko edo 2 hilabeteko lan bat, 3 astetan. Ze arazo batzuk izan ditut, eta orduan, ez da guzu denbora, medikura juteko, ez dakit noa juteko, da. Bai, eta gero estresak ere eragiten gaituela, dena estresa izan da. Igual ez duzu berez ezer, baina, klaro. Bai, eta gero, ez gaizki sentitzen, egun batean plof baldin banago edo gaixo baldin banago eta hoian egun behar baldin badet. Karo, lan normal batean maja bat hartuko bazenu bezala, ez? Bai, karo, ni bakarra naiz eta orduan zuzalde autonoma moduan orain txabertan. Bai, ja 3 urte egingo ditut azaroan, autonoma nago, juhu. Bai, baina, eskazkenean ondo saltzeko legalki autonoma egon barra daukizu, bai. Nik esaten dut, orain oso guztuan nabil honekin, nire ideia da poliki-poliki zabaltzen jutea, ezta? Nola 5 hizkuntza dauzkaten, nahi dut Portugalera joan, nahi dut Frantzira joan, nahi dut Inglaterrara joan, poliki-poliki, ber, ez da errexaz txikia naiz, baina, nik usten dut nahiak egiten dula, ezta? Bueno, hori fijo, eta gainera zuk daukazun indarrarekin, bai, egia da, nik hori, elkarrizketa lotzerakoan, hasieran ez, esan dizut, printzipioz hemen Nafarroako jende etortzen da bakarrik, gero egon dira estezioa, pues igual loturaren bat utelako honekin, edo dutena gela, eta azkenean bai hor, zu jakin zenuen nola egin, hemen egoteko, eta nire esan nuen azkenean, bai, etorri behar da, horrelako jendea baitere ikusi behar da, azkenean, hemen gari gara baita ere hitz egiten arte eszenikoei buruz edo arteari buruz orokorrean, eta ikusi behar ditugu alderdi asko, baina horrelako ilusioz beteriko proiektu bat ere, eta hasi berria eta horrela dagoela orain loratzen eta energia interesgarria da baita ere hori ikustea, ez? Bazetan ari garen momentu arrotzo hauetan baita ere, ez? Bai, eske, klaro, jendeak apostu egiten duenean. Zu gelitzen mazea, hori, zaila da, ez dakize, nik askotan euki ditut puntuak esatea. Toaia botako eta jazta. Baina ez, gero esaten dizuna, umeak esaten dizua, ze polita, ez dakize. Nei pasatu zait, Andaluzia joan baino lehen, eukin unipun kontaketa bat, eta ume bat bakarra zegoen, bere amakin. Baina kontatzen jo momentua da. Ke guai. Dena, maite minduta. Eta horrek ja pila bat posten hau. Claro. Edo esatea heldu bat, irakurri eta pila bat lagundu dit, ez dakize. Azkena ez da, ez da nerea, baina, eske, pila gustatzen zait, eske dena, eske hau zakize, bigarrena irakurtzeko gokin nago, ez dakize, eta, netzako da, ze ona, hori, ez da, zenik askotan esaten dut, bai idazterakoan, baita zuzentzerakoan daudela, porque nire lan bat ez balin bada ere, nirea nahi dut egin pixkat. Dira esperientziak ere, bidaiatzeko. Esan nahi dut, dira normalki istorioak hori kontzientziatzeko, ikasteko gauzak, ez da? Baina baita ere, zuk gauzak bizitzeko. Bai? Edo samina, baino ikusten dezula alde positibo bat, edo azkena bezala romantikoa, ez dakize, zu bizitzeko gauzak. Ez dakit nula esan. Bai, igual fizikoki bidaiatu ez, baina bai bidaiatzeko emozio horiekin edo... Bai, sentitzeko idazlea plasmatzen ari didana. Oso garrantzitsua da niretzako adibidez. Eta gero ulerterraza izan dedia, iristea alden pertsona gehiena, laguntzea ere bai. Oso garrantzitsua iruditzen zaiden, baina bakoitza.
Zuretzat, justo honetz hitz egiten ari gara, baina zuretzat zergatik artea garrantzitsua eta zergatik eman behar diogu gizartean, ematen ez diogun balio hori, ez? Azkenean gizartean ez diogu igual hainbeste balio ematen, edo hainbeste protagonismo, edo ez daude hainbeste esparru, ez? Arte hori plazeratzeko edo. Zergatik uste duzu zuretzat garrantzitsua dela eta behar dela? Beida, artea esaten duzuna nik ere antzerkia ikasi nuen. Bai, asko gustatzen zait, kosta baino asko gustatzen zait. Txikitatik dantza asko egin dut, abestea ere gustatzen zait, ezagita hotxa daukete, baina, etxen abestet. Hori denak. Bai, eta ni beti izan naiz oso artista komila tartean, osea, gustatzen zait, etxean daztakizek gero kanpoan igual lotxa ematen dit, ezta, hola, puntu bat. Oain ere, umen batek edo esaten, betzai, pixka bat geltzai, gustatzen zait, baina, bai da, hola. Eta nik uste dut arte dago esparru askotan. Sukaldatza ere arte bat da, argazkia ere arte bat da, arte asko daude. Eta nik uste dut denok, gehienok daukagula zerbait. Eta artista den pertsona, esparru asko jotzen ditu edo, bai, ezak nola esatean euskeraz, esparru asko ukitzen ditu. Bai. Bai, askotan, eta netzako oso garrantzitsua da, zer da, zuk barruan daukazuna espresatzeko modu oso on bat. Izan daike marrazketa, izan daike idazketa, musika eginez, abesten, dantzatuz, eta oso garrantzitsua da, ze horretaz gain, zuk bidaiatu egiten duzu, zuk ikasi egiten duzu, gauzak sentitzen dituzu. Eta igual, daukazun zerbait barruan, ez zela kontziente, zerbait ikusten, irakurtzen, eta abar, igual konturatu egiten zea. Ni askotan, batzo bertan, mutiarekin pelikula bat ikusten, eta askotan ikusi eten pelikula bat da, eta badakin nola bukatzen, negar pila bat egin, eta ne mutiak zetzen zen, eta emozionatu egiten, ez dakit, igual, empatia gehiagi daukat eta pertsonaren lekuan jartzen naiz. Daukat gero erakutsiko dut, Korapiloak izena duen eleberria, lehen urtekoa, coach eta lagun batekin idatzi nuela, eta hor daude... Atera ni baldin baduzu, bai, kasiko gara lio. Oso, bai. Hau da, Korapiloak, 10-12 urtetik gorakoentzako, helduentzako ere, eta dira tabu diren gaiak. Dira 6 historio, Maitane Ormazabal da ITB-an ibiltzen den neska bat, coacha oso laguna dut, eta Xabin Fernandez da Legorretako beste mutil bat. Euskadi Gaztean ibili izan da, eta oso jatorra da. Eta, dira historio ezberdinak, ez da, antxitatea, nerabezaroko aldaketak, bakoitzak dauka bere ilustrazioa, depresioa, bere buruaz beste egitea, LGTB, gauza asko daude. Eta nik 4 idatzen ditun, eta bat da Labezo Morrotxo. Eta hau, hasi nintzenetik idazten, bukaeraino, negar bizi batean. Benetan? Urrengo egunean amari kontatu nion, aireportua agindua zela nahiaren bila, eta negarrez. Beste denbora pasatuta lagun bat, oso empatia eta daukana, kontatzen, eta sartu izan hemen gauza bat. Eta nik ez dut bizi izan hau, baina nik usten dut, jendea dago sinisten duena bizi asko bizi izan ditugula. Orduan nik usten dut nire beste bizi bat izan dela. Eta da oso, da tristena, baina fondo asko daukan historioa da, lantzen du depresioa eta beraz buruaz beste egitea. Eta da oso polita. Wow. Eta gero honek daukan beste gehiugarri bat da, kurretxo bat daukala. Gure hautsekin hitz egiteko, gure hautsekin, entzuteko. Bakoitzaren hautsarekin, musikarekin, eta denoi pasatu zizkigun gauzak, azkenean bakoitza mundu bat gara, errespetatu inbar da, eta inorrez dago bakarrik. Ze hori askotan kostatu egiten da. Eta enteratzeko ere jendea, segun nola hitz egiten dugun min egin dezakegula beste bati, nerabezaroan ez daukugula denako lajun beharri, berez ez daukugula denakun beharri, gizarteak... Gure bizta osoan orokorrean diozu, ez? Bai, gizarteak bultzatu egin, nik asko sufritu dut. Nik idatzitako gauza asko hemen dira, nik usten dut artista guztik... Bai, barnetik idazten dugula, ez? Bai, edo margotu, edo bai. Zen nik usten dut hor dagoela egiaztasuna, hor dago... Igual ikutzen dizun puntu hori, ez da? Nik ezin dut idatzi jakin gabe zerrez. Ez balin badakit gai bati buruz,
hori topatu barra daukat, edo jun leku hortara, ondo ikusi, ez dakize, irudikatu. Bai. Bai. Bueno, imaginatzen ere, bidaiatze horrek ere eman dizula, ez? Bai, bidaiatze horrek asko irekin hau. Bai, jendea ezagutu, beti aprobetxatu dut bidai guztiak jendea ezagutzeko gastronomia edo janaria, kultura, hizkuntza ere. Ni asko zero oso nago hizkuntza baldin badakit bertako, aunque sea eskerrik asko eta gure esatea. Bai, sentitzen naiz parte bezala, eta beraiek ere bestera batera hartzen zaituzte. Eta diozu adibidez, portugues, frantsesa eta ingelesez ere idazten duzula. Bai. Eta leku horietan bizi izan altzara? Portugalen bizi izan naiz, Ingalaterran ez, baino praktikak egin dituenan, egon nintzen ez dakizen bat udaratan, bai oper bezala, zaintzen, eta baita bestela, bai asko bidaiatu eta Frantzia ez, baina, bueno, ukiditu nire esperientziak. Ez honak eta ez tare txarrak, oso, fiskat. Bale, denetarik. Bai, baina, bueno, frantzesa ikasi nuen gehien bat gertutasunagatik. Bale. Gero, bueno, erremerrea naiz, orduan, erreztasun gehiago dago. Eta topatu nuelako oso irakasle jatorra guain laguna detela. Eta berak ere, eske segun ze irakasle daukizun ere... Ui, hori egiten du pila bat, ez? Pila bat! Pila laguntzeizu o animoa bajatu dituzu. Bai, ni adibidez frantsesa pila bat gustatzen zaidan, baina topatu nuen irakasle bat eta ez genuen konektatzen, osea ezertarako, eta utzi nuen. Eta orain banago grinanekin berriro ere egiteko ikasteko, ez? Baina horrek egiten du pila bat. Eta gero zu behar duzu. Nik adibidez portugesanik ikasi nuen. Musika entzun, topatu, orain telebista ikusten dut, gero hitz egin, han ikastea eta asko lagundu ziten. Beti esaten du, erderaz hitz egiten detenen ere bai, Bai. Se nota que eres vasca, jo, ala, gracias. Bueno, eske bazara, ez? Bai, baina gustatzen zait aldeten hobena hitz egitea. Bai, baina, bueno, gauza bat ongi hitz egin, beste gauza da zure, bueno, sustraiak edo ez direla izkutatu. Ez, ni beti izaten den, ni lehenengo euskalduna naiz, arronago, baina itxigabe. Claro, bai. Niretzako hizkuntzak oso aberatsak dira, asko lagundu didate, eta ni beti esan izan dut. Hemen bizi o kanpoan bizi, aurrak baldin baditut, euskara ikasi behar dute, eta beste hizkuntza guztiak ere bai. Osea, preparatzeko. Bueno, interesa baldi gozu, bueno, horretan, ez? Azkenan, transmituko diezu eta... Bai, zeuk izan ditut, klase eskolarrak ere eman ditut, askotan, ingelesa, euskera eta horrela, eta aurrak. Ni zetako euskera, ez dakize. Ni inglesa zetako. Ez dakizu bizitzak zekarri behar dizut. Claro, bai, egia da. Eta ber, euskara adibidez, ni mutia izaten dio, ze kanpokoa da, eta esaten dio, bueno, gutxinez basiko bat ikasi. Beak badauka, intentzioa, eta ari da pliki-pliki. Esaten dut, jakiteko zesaten ari diren, ez dakit, oso hizkuntza ezberdina da, polita, oso zaharra, originala, ni beti esatet, espien hizkuntza da. Espien hizkuntza hori, bai, bueno, txikitan beti, bueno, nik egin izan dut ez lagunekin, kanpora joan eta orduan euskeraz hitz egin eta orduan zen gure sekretua. Bai, ni amai izatiot, ama, gu euskera garbin, aldun garbina. Baina behin gertatu zitzaidan Madrilen, ari ginela lagunen artean zabait egiten, eta tipa bat izan zigun, nogak zarete, eta, karo, entzun gintzen, eta ulertu, logikamente. Baina guri pasatu zegoen Turkian. Turkian, jola, bai. Gauden paseatzen da, ikusi genuen ogia eta egiten zen leku bat, eta, ama, venga ez, dakize da. Zuek euskaldunak? Bertako mutil bat, niola, basko juten omen zala, guain ez dakit jungoen, zeia urte asko dira. Eta bere gustatzen zeola, eta entzutezula Kenzazpi eta horrela. Ke dizes? Ostras! Beitu, artea, euskal artea horrela ino baina gatu da. Tonto, sartu ginean eta hartu genuen ez dakize. Hombre, claro! Baina askotan ez ez topatzen. Hemen askotan ez ez topatzen euskaraz hitz egiten dutenak, baina bai izan zen, como, wow. Ke guai. Hori da honea frantsesak etortzen direnean da eskertzen dizutela. Claro, bai. Nire esate, bai, nire egiten dut, baina, bueno, lasai eta ez dakit oso ondo.
ulertzen ga. Bai. Eta idazterako momentu esan duzu bai erderaz eta bai euskaz egiten duzula, baina zergatik batzutan euskeraz beste batzutan beste hizkuntza batean? Ba, segun, ez dakit. Egia da, askok igual harriak botako dizkete, baina bueno. Gazteleraz, segun zer idazten dezun, hitzen aldetik, sinonimoen aldetik, aberastasun gehiago dago. Nire ustez. Bale. Euskaraz edera dago, txikientzat eta euskaraz gehiago gustatzen zait. Ze, errotu nago, sustrai gehiago dauzkat, baina helduentzako hau idatzi detenen edo, bai erderara jotzen dut. Bale. Igual dalako gehiago nahi detela saldu edo ez dakit. Bai, agian, edo igual guk ezagutzen ditugula sinonimo gehiago, ez? Bai. Igual egon badaude, ez? Baina azkenean, ezagit. Bai, baina adibidez, aterako detela. Bai, noski baiet, zukoan ateratzen. Berria, hau, Mateo Misteriotxua, hau da atera berria, hau da trilogia bat, hau da Anaren itzale ezkutuak. Hau dago erderaz idatzita, Lua Hidalgaunzuetak idatzi du nire lagun oso on batek, eta nik euskeratu dut. Zegoen arazo batzuk izan ditut, eta ez zait beste, ez dut euki beste erremediorik. Eta orduan, bai, topatu dut lexiko gehiago. Bai? Eta saiatu nahi zuk esan dezuna lehen, arima eukitzea erderazkoa, originala dena, ezta? Eta saiatzea ez izatea hitzez hitz. Claro, traduzion literal, bai. Baino, bueno, ni jartzen dut eskerretan, ez baldin badago ondo, asko senditzetela, baina bizitzetan batzutan ez dizu besteik egiten. 3 aste edukizan ditu. 3 astetan horrelako itzeko patentea, potentea. Arazo bat izan de kiston... Bai, kistona. Eta orduan nik egin behar izan dut. Nik uste dut ulertzen dela, irakurte erreza da, oso irakurte erreza. Esan didate oso adiktiboa dela. Da romantiko erotikoa. Hori beti da adiktiboa. Bai, bueno. Euskalduna, ni nahi sartzen, baina Euskalduno dute fama. Bueno, fama baina nik uste, zuk uste egia dela. Ez. Nik askotan jatete. Zulotxo batetik ikusiko nituzke asko eta asko eta asko. Bai. Ze, azkenean ez da 50 de sombras de Grey bat. Da erlazio bat, zure izan daike, nire izan daike, edo zeinena izan daike. Bai? Kasu honetan, bikotea heterosexuala da, neskata mutil bat. Da 5 entzumenezko eleberri bat, oso ona. Ze bidaiatu egiten da, gehien bat Euskal Herritik. Janariak pixu asko dauka, musikak, bai 5 entzumenak dute pixu asko. Da oso deskriptiboa, orduan, da pelikula film baten egongo bazina bezala, super ona. Ni irakurtzen bakoitzen maite mindu egiten naiz. Gauza asko sentitzen ditut, bai, oso ona. Eta gero, hau dago oso lotuta Nafarroarekin, ze euskal leku... Ezberdinatik bilatzen du, ez? Bai, eta ateratzen da Baztango leku oso polita dezuten hemen. Gero ere bai Urbasa guk oso gertu daukagu. Eta, bueno, ateratzen dira hola poliki-poliki Donostia ere badago, atzerriko beste leku batzuk ere bai, eta da oso ona. Eta, bueno, irakurri dutenak super ona. Andaluzira ere eraman nuen, erderazko bertsioa. Eta, bueno, jendeak daukalen guzu bat ez dula irakurtzen. Baina hau deseatzen zegoen. Bai? Eta hostiala txaldean erosi zuen, eta iganderako irakurreta zeukan. Bai, Bueno, nik esan nion, zuk ez duzu hau saboreatu, ez zuk... Ja, zurrokatu egin duzu. Horretara ohituta, ez? Netflixen kapitulo tras kapitulo, pues igual horretara, Eta horrelakoak... Bai, eta berak esan du, karo, berak ez dauka mutila. Orduan, Satisfyer batekin oparitu beharko nukela. Yo la mato. Oye, pues ez da ideia txarra. Esan, dira, honetako... Igual egin dezakezu ez dakitze platano melon edo horrelakoekin, ez? Promoren bat, eta igual... Ez da, bai, azkenan, a ber, nire lagunak idatzi du, baina niri uzten ditena. Berak nahi du idatzi eta jazta esaten dit. Zukin aurkezpena, zuk ez dakize, osea, beha feliz esaten dena. Eta bai, eta berak esan zuen, hori, oso guztua, dena guztatu zaiola. Ze, karo, daude, hori, maitasun
zati ezberdinak, bai, batzu daude igual, adrenalinazkoak, beste batzu lasaiagoak, orduan, bueno, pixka bat dagoela. Bera idena gustatu zaio. Eta bai, deseatzen bigarrena, lasai, pantxatera da, eta lasai. Baina idazten nahi da eta idazlea, lasai! Baina bai, da oso ona, osea, azkenean, da, bueno, super ona. Pixkat ere bultzada emateko euskal kulturari, euskal turismoari, ze gauza oso politak ditugu, eta... Ze baztango leku atera dituzue? Begira, gaur egon dakizu telebista hau berez baztangoa dela. Bai, niri asko gustatzen zait, euskal mitologia eta dena, gero erakutsi gizu beste liburu bat, oso polita. Bueno, ateratzen da, hori esan dizut, baztangoa, bai. Irati parkea, Otxagabia eta hori dena. Eta gero ateratzen da, gaur egon naizela bertan, esker moduan liburu bat oparitu diet, Irati barnean edo igluak daudena, hotel bat bezala da ekologikoa, iglu batzuk dira, oso politak, bada belardia, eta daude lau edo bost iglu, orain naiz gogoratzen, denak egurrez eginak, bakoitzak dauka euskal zuhaitz baten izena, eta bere garaian gonbidatu zidaten, egon nintzen ikusten eta dena, super polita. Eta gaur egon naiz amarekin erakustea pixka bat, beraiek ezin zuten egon, baina utzi diet ale bat, beraiek irakurtzeko, eskertzeko. Ze guai. Bai, eta da super polita. Juteko kostatu egiten da, kaminua, baina gero penetan pena merezitu da, oso lasaia, eta da oso estena potentea daude. Gero esaiatzen naiz pixka bat, oso gutxi, baina euskal mitologia sartzen pixka bat. Gero hemen jaten dana txantxangorri edo... Txantxingorri, hori ere bai. Pixka bat hola ikusteko jendeak. Bai, eta hola pixka bat, hola toketxo bat. Orduan satisfyer, baina baita ere janariarekin irakurtzeko, ez? Bai, nik hemen jartzen dut bida. Bueno, azteko jarri pikante gozo gatz pixka bat zure bizitzari, eta zure inguruak pasioaren, erromantizismoaren bizitzaren eta saltxaren falta pikin bat balin badauka, liburu hau irakurri eta ikusiko duzun nola den aldatzen den eta zure ikuspuntua zabaltzen den. Orduan, lasai eta eroso seri, gogoko duzun edari bat hartuz erlaxatu, eta liburu ederra hau dastatu dezazun gomendatzen dizut. Zatoz, Anaren munduan barrena eta ezagutu Mateo misteriotsua. Prest zaude? Ke guai! Bai. Eta, bueno, da azkenean hori zen zuen bost zentzumenena, musika ere badago, hola pixka, hola oso polita. Ni gomendatzen dut irakurtzen danen, musika balin badago, jartzeko, eta bigarrena, ja pixka bat irakurri dut, luak idatzi duna pixka bat, eta potente dator. Ze guai. Bai. Musikarena ere interesgarria da, ez? Orain, egiten da askotan, ez? Liburuak musikarekin girotu eta... Bai, hemen honek ez dauka entzuteko, baina bai, zuk entzuta daukazu jarri eta irakurri pasarte hori eta hobeto irudikatzen duzu zer gertatzen ari den, eta bai. Ze guai. Gana, zubadak izu ez horrein. Bai, ez, eta oso ondo dago, guaino hori pixka bat itxaroten jendeak zer esaten duen. Feedback horretara, ez? Bai, ze batzuk igual ez dute esango, beste batzuk bai. Eta nik usten dut liburu polita dala. Bai. Azkar irakurtzen da eta udako apreposa. Eta neguak hori bai. Manta batekin, txokolate batekin, mutila ondo bat emakuzu, neska o lokesea, baita. Eta jazta. Bai, ez, ondo. Nik usten dut, bizitzan gauden bitartean sentitu egin behar ditugula gauzak, beste pertsona errespetatuz, hemen ere hori lantzen da, korapiloaken. Zu nahi dezuna egin dezakezula, nahi dezunean, nahi dezunarekin, baina beste errespetatuz beti. Eta maitasuna da daukagun gauzik politena, eta maitasun mota ezberdin asko daude. Eta ni beti esaten dut inbarra dauko, esango banik. Transmititu. Bai, bida daukat adibidez hauek maitasunez jak egean hitzeiten, aurrentzako dira, hau da berria, musu eta besarkada magikoak, eta hau da lehenengoa, musuak eta besarkadak. Bai? Oiek, imaginatzen dut, COVID-aren denboraldian ez denituela argitaratu, ez? Pixkat begerora dago. Bai, hau argitaratu nuen 2021 batean eta hau orain. Bai, dira hori musu eta besarkaden inguruan. Hau da animaliekin,
bai? Eta hau da izaki magikoekin. Bale. Eta hemen ere lantzen dira urtaroak, eta dira oso politak. Gero saiatzen ez batzuk maiuskulaz, beste batzuk minuskulaz, hau maiuskulaz dago. Eta da oso polita. Protagonista da nire lehengusina, Uxue. Ze guai. Bai, super guai. Eta hau nez ni. Eta hori zarazu? Bai, hau nez ni. Eta hori oso garrantzitsuak direla besarkadak urte guztian zehar. Eta, bueno, pixka bat, hori berak galdetzen duzta. Animaliak ere musukatzen dira. Claro. Besarkatu. Jirafak nola egiten duten, koalak, arraiak, eta bar. Eta da oso didaktikoa, zezuk egitea daukazu aurrarekin. Eta gero nola entzutekoa daukan, musikatxoarekin eta bat hilabetetik aurrera super ondo. Zer guai. Asko gustatzen, bai, nahi ama askok eta idatzi diate, igual entzun ez da, umeekin goxo-goxo, eta derrepente hasi umeek musu asko ematen, ez dakitzera super giro polita, irakasle batek ere erosizion bere amak, ez du nahi umei erosi, baina erosizion, eta bera etorri zen espreski beste feri batea, nahi erostea bere ikasleentzat. Beitu. Eta super bai. Eta hau da bigarrena, jausua onditu da pixka bat, nire txakurra sartzen da, hemen dago lanala, bera da, sopolita. Eta pixka bat izaki magikoak aberresistitzen dira, magia aberresistitzen den. Eta... Hori da orain puntu horretan, ez? Igual, bera eta... Bai, eta gaineraz, lehenengoarekin ez esko baino hemen, lehenengo irratian esaten duen, hori amak ikusi zuen ez dakizu, eta zijoazten dentistara, eta entzuten, ikusi zuen aurra, Uxue hola. Ze Uxue, ze izu gustatu, ze paratzen izuta. Pila bat, eske gainaz nala ateratzen da txakurra. Eske betzaidak gauza asko egiten dit eta marrazki bat oparitu beharko dio. Eta nire, kemelako bo. Bai, espeziala, eske da puro amor bea. Claro. Eta honek ere dauka entzutekoa. Eta hau ere txikientzat ere oso ondo. Eta hau atera dut hori euskera erdera, euskera ingelesa, euskera frantsesa. Eta denak dute audioa, bakoitza bere hizkuntzetan. Eta superpolita. Bai, azkenean aurrek ikasi behar dute, hori musuta besarkatza hona dela, daude aur batzuk ez dutena nahi, eta hori ere oso ondo dago. Bai, ze askotan, eman musu, igual ez nahi. Igual nahiago duela hini. Claro, bai. Eta hori animaliek ere ematen dutela, eta bai, ze ni COVID-an pena asko hartu nuen, igual gertuko deten jendea, familia ez izan egin, ez da behin musu. Nik uste bai guztiak, ez? Eza izan genuela horrelako... Eta, besarka bat, Ja. Pasatu behar dana pasatuko da, ez dara ez egon. Ja, bai. Baina, pixka bat hori ez da. Bai, hor sartu izan egon kriston beldurra, eta beharrezkoak eta diren gauzak, ez, baita ere. Eta nik sentitzen dut familian ere, ni izeba oso askotara, ni joan behar dut duin musu emate. Baina diozu COVID-aren eraginagatik? Ez, bestela. Bale. Eta esatezu, Ja. Zenetzako beti familia izan da garrantzi, ezagun bati edo bai, lagun bati, bai, bin musuz. Baina familia da netzako lotu goa. Odon, ze gutxi bin musu. Ja. Gero bakoitza hori, mundu bat geha. Baina bai, eta pixkaz hori ez dara txarra musuta matea, eta gero bakoitza hori, gehan bezalakoa. Bueno, ikusten dut, galdera bat egingo izu, baina ikusten dut, nik uste erantzuna badaukadala, ez? Baina beti galdetzen dut, ez? Zure ustez arte izan behar du horrelako gizarterekiko lotura. Bai, ze hori, izan behar dauke gauzak ukitzen gaituena, bai, daukaguna presente, ni askotan egunerokotasunean inspiratzen naiz, konturatu gabe. Ze, badaude ez da, askotan amets batzuk egitzen ditut, apuntatzen ditutela, esate jo, atera bat da liburu bat. Baina azkenean nik usten dut lotura bat euki behar dula. Ze, ahi baldin bada hitzeitez, argiaz, eta zuri argiaz olen bat ez du interesatzen, nik usten dut lotura bat izan barra daukada. Baita nik usten dut artea ere beharrezkoa daukaula. Konpromesu bat ere izan behar duela gian. Bai, ze lehen esan arteaz bizi egiten geha, arteak gauzak mugitzen gaitu, artea egiten duena kriston lana egiten du. Era batea bestea. Ordu nik hori ere usten dute erakutsi behar dela
eskertu inbar dela, ez da hori ere. Bai, ze arte gabe, zer gea, ez dakit. Artean mugitu egiten gaitu gauza asko, igual errepikatzen, ez baina, bueno. Ez baina, bai, eta gainera, bueno, COVID-are aipatu dugu leheno, eta COVID-an ikusi zen nola, artea izan zen gauza oso beharrezko bat, ez? Eta behar asko sentitu genuen, artea kontsumitzeko, ez ikusteko, sentitzeko... Gu geuden amona ama eta anaia etxen, anaia pixkat asu bola. Baina nisa hiatzen ditzen egunero, nire amonaia Alzheimerrarekin, egunero egiten gauzak. Egiten genuen jaiki, gozaldu, egiten genuen ariketa batzu, pixka bat, beste egun batean dantza, eskulanak, musika jo, amonarekin, kartetan jolastu, bai, zehasean oso ondo, gero ikusi zen beak egin zula pixka gehiago, bai, ze denbora gehiagi izan zen. Bea egunero juten zen eguneko zentrura, jutetik ez jutera. Edadeko pertsonak eta gehien bat Alzheimer edo gaixotasun bat balin badute, normalki, rutina bat behar dute, eta aurrek ere bai. Orduan gauzak egin badute, askotan partekatzen duen usu eta nahierekin beraiek zer egiten zuten, ez da, dantza bat ez dakiz eta gu berdina egin behar genuen. Nik ere joekin hori egiten genuen horrela, historia bat sortu genuen, orduan nik bidaltzen nien zatitxo bat, eta gero haiek erantzuten zuten zatitxo horreri, ez? Eta joaten ginen sortzen hori historia bat elkarrekin, bai. Bideoen bitartez, noski. Claro, bai. Baina ikusi zen, ez? Behar genuela imaginazio hori, sormen hori, ez? Esplotatu eta... Gero idatzi asko, irakurri asko, pelikula edo serie asko ikusi, bai, hor. Hasta egin nuen, liburu bat egiten banuen. Zer egin, konfinamentuan edo, egunero egiteko gauza ezberdinak. Bai, hasi nintzen idazten, bai, bururatzen zaizkidan gauza. Eta gero egiten nuen, aste bete egin nuen kurtso moduko bat edo, sukaldaritza. Nik egiten nuen, bai, jaki japonearrak, beste baten jaki italiarrak, beste baten bai. Orduan, piztu zitaizun sormenaren bombilla total, ez? Bai, izan zen egin. Zenbait jenderi izan zen kontrakoa, ez? Argia itzali eta paroia, baina... Ez, nik idatzen duen pila bat. Jende asko gustatzen. Gelditu, nondik atatzen zu, nik asko daukat idatzita. Gero egin bat dauket, publikatu, argitaratu, bai, eta berriro irakurri, ez edizioat. Bai, eta, bueno, niretzako ondo etorri zen, bai. Eta gero beti dago burua, nire burua ez da... Zer gelditzen. Ez askotan inbarra dauketzen da... Bueno, ustaileko 15 euroiek orduan ongi. Bai, mutiak indi joa eta, bai, desconnection, eta gainaz berak asko laguntzen dit. Bai. Lasaitzen, bai, deskonektatzen, baitare asko laguntzen dit bultzatzen, amak eta berak gehiena laguntzen didate. Bai, zuk aldezu, ez dakize, bakize, eta bai. Bueno, garrantzitsua da, ez horrelako lan batetan, ez, hainbeste prekarietasun dagoena, ez, oso, ez egonkorra dena, ez, horrelako, ez dakit, sare edo, babes. Eta zugan sinisten duela. Ze, banola apoiatzen zaitun, bai, berak askotan ez, eta amake baita, zure ametsa da, esfortzu guztiak hartzen duzu, gu nahi dugu dena ondo ateatzea, zuk arrakasta lortzea ere, gero berai ere joko zaio pixkat, baino. Ba, ez gero ikusten duzu, ez da, zein dagoen zurekin? Ba hori, segitu egiten dizu, edo eros egiten dizu, edo galdetu egiten dizu, edo hor dagoera bat edo bestea, eta zein ez dagoen. Ze nik badaukate inguruan jendea, apuntatu behar daukezu, sarietara, ez dakize, hori da hoben hau, ez dakize. Ja. Saria dia, jendeak esatea asko gustatu zait, berriro erostea ze gustatu zait ez dakize, umeen emozioa, umeen gauza. Eta badago jendea ere ez du nahi ez erosi. Esaten dizu, nik jungo nahi ez dakit noa eta erosiko dut. Eta ez ni hemen nago. Bueno, bakoitza, nik inguruan baldin badauka jendea sortzen duena, benetan sinisten dut, ez dut esan behar hilabetero erostea du urtero, baina bai apoiatu erabateo bestea, ez da. Baina, bueno, ia bakoitza. Reflexio hori uzen dugu, baina bai garrantzitsua ez, bertakoak eta, bueno, ingurukoak eta, zailtasun horietan eta horretako proiektu batetan...
sartzen direnean, bai, bultzada hori ere. Bai, hor egotea, ez dakit, nik asko beti esaten dut, nik eskartzen da pila bat, ateak irekitzen diten edon hori ipuin kontaketa egiteko, entrevista egiteko, idazteko, nerekin idatzi nahi duena, ze jende asko... Bai, kolaborazioak eta... Bai, edo nahi duela bere liburua nerekin argitaratu. Eta nik esate dut, eskerrik asko, askotan jende asko izan dut, oain ez, eman ezak zenba denbora zen aboa tope. Eta batzuk etxoin diate, beste batzuk ez. Ja, hori baita ere, bakoitzaren beharrak ez. Eta gero ja aurten hasi naiz, lua da excepzioa, ze laguna dut, eta da beste gauza bat. Baina aurten hasi naiz, txikientzat, lehenengo aldiz, nik ez deten idazten pertsona bat sartzen. Bale. Bai, laizterra etorreko da Peio Añorga ez dakit ezaguna dizun, oso ezaguna da ipuina kontatzen, oso nada. Nire maixuoia da, eta bere lan bat argitaratu behar dut. Bien artean egin dugu lan ilustrazioa ze egiteko, ez dakitze, bakize. Bera super pozik, ze harritu egiten dio berari, nik egiten nahi zen lan guztia, ni bakarrek. Eta hurren urtean beste bat dator, eta poliki urtero bat, ze karo azkenean diru guztian nik jartzen dut. Claro, egin marzu gutxinaka ez, eta proiektuka. Funtzionatuko duenez, ze karo, hau funtzionatu ara ez nerea da. Baina beste norbait sartzen baldin bada, bai. Eta orduan, poliki, esperantzarekin, nik esaten dut, niri betetzen baina, eta gero nera mari, nik usten dut, ez denei, baina beteko diela azkenen. Zo zer piztu behar dizu historia horrek, ezta? Eta gero bat jutea ere nire filosofiak egin kontzientziatzeko. Ze beti saiatzen ez, adibidez, urrengoa da, hau da helduentzako ere, hau da ere luarena, beste idazlarena. Hau da adibidez Alzheimerraren inguruan, niri ere ikutu nau. Amonaren kasuan, ez? Bai, berea ere da justu bere amonaren kasua ere bai. Eta jotzen du baita ere gero familia. Familian gertatzen diren gauzak, bizitzan gertatzen diren gauzak, nola egiten deun ezta, nola kudeatzen deun. Eta jende askok esan duena ez da gelditzen sufrimenduan, haratago joaten da. Eta da oso liburu ona denok irakurri beharko genukela bizitzan, behin. Eta dago historioa eta gero dago anexoa. Justu hau erderaz dago idatzita baino pasarte batzuk eta euskeraz daude. Malos momentos, une txarrak dauka bere historioa, bere olerkia eta bere ilustrazioa dela oso potentea. Gero buenos momentos, momentu onak eta berdina. Hemen kasualidadez olerkia euskeraz dago eta gero dago itzulita. Eta gero oso bidai polita, benetan oso polita, Amona eta Bilobak egiten dutena. Amona daukala gaitza. Eta oso polita. Eta da, beti askontzuz den, nire izan ala ez, ukitzen nauen zuzen izan barra dauka. Orduan bai dela, etxetik zara horren parte, ez? Bai, ondo dugu. Betzaite, joan behar gara ja bukatzen, baina nahi baduzu aukeratu horietako bat, igual aterez dentzen bai, hause, ze baita Nafarroarekin dauka, ikusita, hau da Mare Azkarra, Euskal Mitologia da gure lehena, baina da bilduma bat. Bilduma bakoitzean lantzen dugu eskualde bat. Kasunetan da... Iratiko basoa. Hau da pixka da, baina da giga eskualdea. Eta dago Iratiko basoa, Lauarri, Iribi Erreka, Odei basoa, batzuk izan daitezke egitazkoa, beste batzuk, hor guztien dut. Eta gero bukaeran ere dauka mapatxoa ere, aurten datozte sorginak, eta beste eskualde bat landuko dugu, uste dut be Nafarroa dela. Eta horrela, Nafarroa ere aterako da, eta bakoitzean lantzen du gaur egungo gai bat eta euskal mitologia. Kasu honetan da berdintasuna, Mare da gigako buruzagiaren alaba, eta karo izan barra daukeztak izan, eta beha ez, beha naturazalea da, zaio libre ibiltzea, eta nahi du parte hartu proba batzuetan, baina nola neskadan ez diote guzten. Eta orduan, berak egiten du gauzatxo bat, probetan parte hartzeko, hau daita, eta azken erakusten diedenei, berdin duela neska lamutila izan. Eta laguntzen dio basa jaunek, lamiek, iratxoek, eta da oso polita, abenturaz beteta, eta dauka ere entzutekoa. Orduan txikientzat ere oso polita, musikarekin, da horrela. Eta ilustratzaileak kasu honetan da Gipuzkoarra.
Oñatiarra, Mirari Sagarzazu. Baina bera ere asko egiten du ikerketa. Bale. Museoetara joaten da balen nola jazten ziren ikusteko, bidaiatu ere, guain dozu baina bidaiatu bat daulekuetara ikusteko gauzak, eta superondo. Eta gaina atzo ikusi nuen Irati filma. Etxean mutilarekin, teak ere ikasteko pixka bat, euskal mitologia, eta pila gustatu zitzen. Horren negar egin nuen bukaeran. Bai, oso polit bukatzen da, baina oso triste. Eta nik daukat oso geroz eta gehiago, bai, presente edo lotura naturarekin, mitologia pila gustatzen zait, eta da oso pelikula potentea, oso ondo eginean ere ustez. Eta asko ikusi nuen, lantzen ari naizen... Hori horre islatuta edo, ez? Landuko dituten ipuin guztiekin ze bukaeran Euskal Herria dator, azkenekoa 8. eta 10 landu behar dut. Eta hor lantzen da, 10 nola sortu zituen seme guztiak. Baitare filmean azaltzen dela. Eta zen, zeu pelita. Geratzen da ez, bai, historia honetan sartuta zaudenean, gero guztiak dira horrelako seinaleak edo ez. Eta hasi nintzen idazten, Baztango trilogia nik irakurri ditutenak, amak ere, azkeneko filma ikusi genuen COVID-ean, eta esan, eta zeten pila bat ideia, eta idatzi. Eta azkeneko lauak, ze lau idatzi da neuzkan, idatzen dituen lehengo udan. Abeitu. Oda, bai, zen neuzkan ideiak. Klaro, ja fresko. Bai, eta sorginarekin lantzen dut, aurtengoan, emaginak ere zirela. Ez zirela gaiztoak, ez da? Beste erabatera bizitzen zira, eta askotan ezoikoa den gauzak. Bai, beldurra baten digu ez, eta orduan sortzen dugu horrelako baztertze hori edo. Esan ordez, probatu behar dut, o galdetu behar dut, beti daukau beldur hori, ez da? Eta ez. Askotan hori sartu digu gizarteak, erabatetiko bestea. Nahi sartuko zer, baino. Eta ez, zinbar dezuzuk, zure esenari kasu egin, errespetu ez da baino, probatu, ikusi, ez dakize, eta bai. Ados. Ez super bai. Bai. Eta bueno, gehiago daukatela. Badakit. Amesgile da 3 bikoitza amesgile.com, hau da gure logo txopolita. Eta sartzeko, ikusteko, 5 hizkuntzetan dago web orrialdea, Instagram ere daukau, Facebooka. Eta espero detela Nafarro aldetik ibiltzea gehiago, aberrazoka gehiagotan joan naiteken, eskoletara ere ipuin kontaketa gehiago. Bai. Izango zen super guai. Bai, noski bai. Aber, polik eske bakarrik, ez nahiz iristen da ez dakizea tejo. Ja, bueno, pues behintzat, xaloatik ezakit ikusten zaituzten eta baldin badagatzen diren aukerak. Eta familia daukat ere Alsasuan, eta orduan bituzu hor loturak. Bai. Pues nahi baduzu aukeratu liburetako bat hemen platoan usteko, gure platoa urnitzeko, normalean hori egiten dugu. Bale. Begira, bautziko dizuet txikitxo hau, sopolita dela, Ilma Monaren sekretua, lantzen du pixka bat, nire filosofia ere dela, aurre irakutsi behar zaiela gauzak, bai? Eta ez dela, esan nahi dut, erregala gustatu behar zaizu, osasuna, ez, umei utzi, bai, eta gogoa baldin badukea, behintzet arakatzeko eta ikusiko da. Hau da pixka veganismoa zer den, eta animaliak errespetatu behar direla, janarian nondi datorren, zeguko hemen ondo dakigu, baina adibidez Madriden edo ez dakite oso ondo, ez da? Eta hau izan behar da ere trilogia bat. Eurren urtean dator, alergien inguruan. Abeitu. Eta da oso polita hau, Amona eta Biloba baten historioa baserrian. Eta da superpolita, eta gero dauzkarik eta batzuk. Hola, ez dauka gehiagi, baino badauka. Hor mamia. Bai, maitasuna ere lantzen da, animaliek ere askotan, ez, beti ere emozioak dituzte, sentitzen dute gauzak, oso eskerronekoa dira. Askotan, pertsona baino beto. Egitean esate dizute. Bai, askotan geratzen da, bai. Errespetua dizute, ez daize, bai. Eta, hau utziko dizuet, firmatuko dut orai. Perfecto. Maitasunez, eta berriro etortze bali moken inpozik. Primeran, ni ere. Mi esker etortzeagatik, eta sorte hon, etorkizuneko proiektu guztietan. Bai. Eta ziur nago, horrebiliko maitasun eta grina horrekin, guztia horrela emango duzula. Eskerrik asko. Mi esker.